ontzimuga zauri amaigabe baten antzera irekitzen da. Itsaso basatiak, zeru orrotsuak, atsedenik eskaintzen ez duten lurraldeak. Eta hala ere, izaki txikiak aurrera egiten du. Ez bere indarragatik, ez da bere tamainagatik ere. Bere bidaia, bere existentziaren arrazoia delako ziurtasun isiaren ondorioz baizik. Besakada bakoitza ezinezkoaren aurkako leherketa bat da. Pauso bakoitza betikotasunarekin itun bat. Xumea zirudiena monumentu gisa altxatzen da. Hauskorra zirudiena muga guztien aurkako erronka bihurtzen da. Munduak neurtezina dirudien lekuan, gorputz bakar batek bidea marrazten du. Zabaltasunean idazki sekretu bat rodatuz. Ez dago maparik, ez seinalerik. Aurrera egitea izateko modu bakarra dela dakienaren intuizio isila besterik ez. Eta bakarkako martxa horretan, izaki txikia koloso bihurtzen da. Ez espazioa menderatzen duelako, baizik eta ura zeharkatzera ausartzen delako. Bidaia errepika ezin bat dirudiena beti itzultzen da. Inoiz amaitzen ez den aintzinako taupada baten antzera. Bata bestearen atzetik, beste gorputz txiki batzuek bidaia bera berreskuratzen dute. Desberdinak eta antzekoak, hauskorrak eta erraldoiak aldi berean. Horrela, miraria ziklo bihurtzen da, eta zikloa mugimenduan dagoen betikotasuna.